Hau da, Euskal Matxinada genealogiak eta egungo eztabaidak Iparrorratza Bildumaren lehenengo liburua. Tituluari erreparatuta, bueno, esan behar duan lehenengo gauza da, ez dela historia liburu bat, oza, garai oso luze, hamarkada luze, askotaz hitz egiten ari gara, eta beraz, liburuaren helburua ez da, historia liburu bat planteatzea, baina badago ari historiko bat. Gehiago da, nik uste, sorrera horretan eman ziren eztabaidak, testu ingurua eta bar ulertzen saiatzea, edo gako batzuk ematea hori ulertzeko, eta gero horren garapen historikoa. Ez? Nola aldatzen joaten den mundua, Euskal Herrian ere aldaketa batzuk ematen dira, eta nola Euskal Matxinadaren hasierako intuizio eta ideia horiek 21. mendean pues egokitzen joaten diren, baina beti ere ari berari tiraka, eta nik uste hori dela liburu honen tesietako bat, badagoela konstante historiko bat Euskal Matxinadaren baitan. Orduan, bueno, irakurleak topatuko duna liburu sintetiko eta labur honetan izango da pues lehenik eta behin genealogia horren azalpen labur bat, nola ze eztabaida ematen diren 50 eta 60. hamarkadan Euskal Herrian, garaiko belaunaldi horrek mundu mailako ze testu inguru topatzen duen, Euskal Herrian ere ze testu inguru dagoen, ze ideia eta eztabaida dauden momentu horietan, Euskal Herrian ze erronka politiko, kultural eta bar dauden, eta guzti hori kontuan hartuta nola erantzuten dion garaiko erronka horiei, eta ze zeru muga utopiko, ze zeru muga politiko, kultural, etiko eta bar planteatzen dion gure herriari. Orduan hor badago azpi tesi bat edo, ikuste liburu guztia mantentzen dena, eta da azpi marratza garai hartan belaunaldi horrek jakin zuela asmatzen, bai hartzen korronte desberdinetatik edaten, baina asmatzen eta sortzen Euskal Herrirako hipotesi estrategiko konkretu bat, nolabait laburbildu daitekeena garai hartan eta gaur ere, liburuan gero aurrera esango dudanez, nazio borroka dela kontuan hartu beharreko ardatza, eta garai hartako terminologian klase borrokak nazio borrokaren aurpegia edo hartzen zuela Euskal Herrian. Orduan hasieran liburuko lehenengo atalean eztabaida horren bueltan dauden eztabaidak aztertzen dira, eta jada bigarren atalan sartuta labur-labur planteatzen dut interludio bat, batez ere 80. hamarkadatik 2000. hamarkadatara esan dudan bezala lehen mundu mailan ze aldaketa nagusi gertatzen diren, ze eztabaida eta artikulazio nagusi dauden mugimendu eraldatzaile desberdinen artean, tartean nazio askapen mugimendua, feminismoa, marxismoa, garaiko ezkerraren, bueno, nolabait deitzeko frakaso batzuek eta asmatze batzuek nola eragiten duten Euskal Matxinadaren formulazioetan, Euskal Matxinada bera nola gorpuzten joaten den, eta atal horretan nolabait pues bukatzen dut, 21. mendean jada sartuta, esanez 60. hamarkadan edo 50. hamarkada bukaeran sortzen den mugimendu horrek baduela bereizgarri konkretu bat, eta da oso mugimendu zabala dela, askotan helburu minimo batzuetan ados egonda ere, helburu askotan kontrako jarrerak izan da, mugimendu historiko bat sortzen dela, anitza, zabala, noski ez bere barne borroka eta barne hegemonia eta barne nola esan kanpoan geratzen diren edo barrura modu desberdinetan inkorporatzen diren borrokak izan da, baina oso borroka eta artikulazio borroka zabala formulatzen dela garai hartan. Liburuaren azken atalean hain zuzen jada heltzen dio 2008. urteko urtetik aurrerako krisi, mundu mailako krisiari. Horrek ere Euskal Herrian harrapatzen gaitu krisi konkretu batzuekin, abertzaletasunaren eztabaida batzuk ere tartean, abanguardiaren krisia,
bueno, hainbat krisi ematen dira, eta Euskal Matxinadak ba, momentu horretan aurkitzen ditu ere ba, mugimendu berri eraldatzai edo berri kakotxartean ezain berriak, baina nolabait lehen lerrora etortzen diren mugimendu batzuk, batez ere feminismoa, behartzen du nolabait aurretik ere hor baldin hor zegoen ere, ez? Eta ere entzun egin zitzaion modu desberdinetan, baina horrek behartzen du beste modu batera berartikulatzera eta berpentsatzera interpelatzen du Euskal Matxinada, Euskal Matxinadari. Eta horrek eztabaida berri ekartzen dituen liburuak, nik uste saiatzen dena egiten edo hori saiatu naiz egiten modu irekian planteatzea. Zer erronka dauden, ze eztabaida dauden gaur egun, berriz ere 60garren hamarkadako eztabaida batzuk etortzen dira, belaunaldi berriak gatozelako, gure kasuan ere belaunaldi eten bat eman delako nolabait ere, eta eztabaida berri batzuk, baina elementu berri batzuekin, testu inguru berri batean, eta beraz, bueno, liburuaren azken atalean horiei pixka bat hitzak jartzen saiatzen naiz, modu irekian planteatzen. Galdera irekiekin, gaur egungo kontraesanak zeintzu diren, kontraesanak beti ere ulertuta modu irekian eta modu sortzailean. Eta beraz, bueno, laburtzeko, ez? Liburuak azken finean saiatzen duena egiten da, edo nire uste zerbait berritzailea baldin badauka da, nolabait lotzen, ez? Hasierako hipotesi edo Euskal Matxinaren hipotesi horiek, gaur egunera ekartzen, gaur egunera nola berformulatu diren, horrek ze eztabaida ekarri dituen planteatzen, eta batez ere azpimarratzen belaunaldi, gaur egungo belaunaldiaren bere, eta bere garaikoaren arteko lotura nik uste dela asmatzea berriz ere testu inguru honetan sortzen eta asmatzen zein den hipotesi estrategikoa, eta horretan nik uste oso lotura nabarmena dagoela bere garaiko hasierako matxinadarekin. Eta bueno, horrekin bukatzeko, pues irakurleak hori topatuko du, ez? Ari historiko hori zertan mantentzen den eta zertan aldatzen den, eta gaurko eztabaidetara ulertzeko gakoak pues planteatzen dira, ez? Eta horrekin bukatuko nuke.